Geroz eta agerikoagoa da Euskal Herriak bizi duen lehorte egoera, nahikoa da inguruko Soro, Larre edo ibaiei begiratzea haren neurriaz jabetzeko eta Europako herrialde askotan egoera oso antzekoa izaten ari da. Azken hilabeteotan hamarkada luzez ikusten ez diren irudiak erakutsi dizkigu ur-eskaziak kontinenteko ibai nagusietan. Izan ere, udarik beroena izan da hau Europan, bai abuztuan bai urtaro osoan, ekainetik hasita arazoa ordea nahiko orokorra da eta leku askotara edatzen ari da idortea ipar hemisferioan batez ere. Hala idortean segitzen du Euskal Herriak, Nafarroan batik bat eta ondorioak gero eta sakonagoak dira nabarmen. Besteak beste muturrekoa da esako urtegiaren egoera, prezipitaziorik izanez eta usten ari da asfaldian eta ez da izan arindurik izan ere gaur egun presaren 16% dago beteta. Arratsaldeon guztioi, zeruari begira dabiltza abeltzain eta nekazariak eurian oiz botako zain muturrekoa da egoera leku askotan eta gurean adibide da ere, Karrantza izan ere udalerriak egunero 200.000 litro ur jasoko ditu aurrerantzean Kantabriatik iritsitako kamioitan eta Bizkaian lehortari aurre egitea eta edateko ura bermatzea helburu, bada beste neurririk hain zuzen ere Busturialdeko zenbait udalerrik asteak daramatzate jasotzen ura Bermeoko portuan dagoen itsasbizi batetik. Adibideo korrela, kezka nagusi da eta laster itzuliko gara lehorten bueltako berri gehiagorekin. Artean baina bada aipatzeko beste lerrobururik Norvegiako Statkraft multinazionalak hain zuzen ere Euskal Herrian egingo dituen bi parke eolikoen proiektuak aurkeztu dizkio Eusko Jaurlaritzako lehendakari Inigo Urkulluri. Iragarri dutenez 2027ko izango dira martxan. Hala, bere udalerrian parke eoliko bat eraikitzeko erakutsitako borondateaz aritu da gaur, Nagore Alkorta Azpiriko alkatea begi honez ikusi du proiektua eta iragarri du herri batzarra deituko dutela eta bertan izango dela parke eolikoa eraiki nahi duen enpresa. Gai honetaz informazio oso baten zabaltzeko batzar iriki bat egingo deula eta batzar iriki horretara gonbidadula enpresa sustatzaile Statkraft, proiektu inguruko xehetasun gehiago emateko. Dakigun informazioatik proiektu ingurun bai bi elementu berritzaile asaltzen direla eta azpimarra nahi ditugula. Alde batetik proiektu enpresa sustatzaile Norvegiako enpresa publikoa dela eta bestetik eta guretzako garrantzitsua dela lehenengo zez energien mundun hitz egiten dela energien sozializazioz, energien demokratizazio batetaz eta nola ez lankidetza batez. Statkraftek aurkeztu duen proiektu hortan nolabait bide bat irekita uzten du parte hartzea, hau da herritarrak, herriko enpresak eta erakunde publikoek proiektu honetan parte hartzeko. Gaiz aldatuta berriz arnasapur bat eman du inflazioak abuztuan, baina ez prezioen igoerak eragindako itolarria arintzeko adina 3 hilabetez gora egin ondoren 2,10 jaitsi da urte arteko inflazioa Euskal Herrian 10,5%eraino. INE Espainiako Estatistika erakundearen arabera neurri oso handi batean erregaien merkatzari zor zaio jaitsiera, halere hor bukatzen dira berri onak izan ere etxeko gastuen eta elikagaien prezioen gorakadak ez du etenik. Arkaitz Artizar, Komisiones Obrera sindikatuko kideak heldu dio kaiari gurean. Kalkulun arabera, estatu mailan 15-16 milioi langile daude oraindik beraien lan baldintzak eguneratu gabe. Euskal Autonomia Erkidegora jotzen badugu, zifra hori eren batean edo kokatuko genuke. Ehuneko lan harremanen kontseiluan datun arabera, azkeneko datuk ekainekok dira, eta horren arabera ehuneko 32 Euskal Autonomia Erkidegoko langileen ehuneko 32 dauzka bere lan baldintzak eguneratuta. Horrek esan nahi du, ehuneko 75 baino gehiago, ehuneko 78 eguneratzeko dauzkala. Orduan, horrek erosahalmenan izugarrizko inpaktu zuzena dauke. Bada KPIa izpidela sindikatuak ez du sinatuko KPIaren araberako soldata igoera bermatzen ez duen lanitunik. Mitxen Lakuntza idazkari nagusiak negoziazioak nahita blokeatzea egotzi dio gainera Confebaskin eta erosteko ahalmena bermatzen ez duten eskaintzak egitea. Jarrera bera izatea leporatu dio Jaurlaritzari. Zein daiteke ziurgabetasunari buruz, baina datu objektiboa da enpresek inoizko etekinak lortzen ari direla. Inoizko etekin altuenak irabazten dira gaur egun. Hori da errealitatea. Izkutatu nahi den errealitatea.
Bestaldetik Errioxako eta Arabako mastien arteko gatazka okerrera joan da. Errioxako kontseiluak iragarri du upategien eta baita mastien esklusibotasuna exigituko dutela. Bada horren inguruan Arabako diputatu nagusi Ramiro Gonzálezek salatu du kontseiluak Arabako mastiak zigilua oztopatu nahi duela. No parece que esta medida que van a aprobar la vayan a aplicar a la denominación cava, sino que es una medida exclusivamente restrictiva que pretende desanimar a aquellos que quieran incorporarse a la denominación viñedos de Álava. Arabako Errioxako matxbilketaren festako 27. aldia izango du igande honetan, Lantziegon Araban, beraz gatazkaen erdian bada festarako tarterik. Dastaketak, dantza, pilota partidak, aurrentzako jarduerak eta pouan haien pregoia izango dira bertan, besteak beste Asunción Quintana nekazaritzako foru zuzendariak matxzain guztien lana azpimarratu nahi izan du festaren aurkezpen ekitaldian. Esta localidad de Rioja Alavesa, que se va a convertir este domingo en su mayor escaparate para nuestros vinos y sobre todo para nuestros trabajos o el trabajo, para poner en valor el trabajo de nuestros viticultores, de nuestras viticultoras y de los bodegueros del sector. Hizkuntzaren bueltakoei helduta berriz, Eusko Jaurlaritzak 103 milioi euro bideratuko ditu euskaltegien finantzaziora datozen 3 ikasturteetan. Bingen Zupiria hizkuntza politiken sailburuak egin du gaur aberen matrikulazio kanpainaren aurkezpena. Aurten, doakotasunaren bidean beste pausu bat emango dugu, eta hau izango da ikasturte honek izango duen elementu berrietako bat, eta da 30 urtez beherakoei ze bat ikasketak egiteko aukera ere doan izatea emango diegu. Apustu hau da pertsonarik gazteenen alde eta pertsonarik gazteenen formakuntzaren eta trebakuntzaren alde, beraien formazioan hizkuntzen ezagutzak, baina bereziki euskararen ezagutzak izan dezakeen garrantziagatik. Aurtengo zinemaldiak izango dituen 600 emanaldiak banan aztertu ditu pantaiak euskaraz ekimenak, azaleatutako datuak ordean, gordin bezain kezkagarriak dira, kultur ekimenaren ustetan datuen arabera 573 emanalditik, jatorrizko bertso euskaraz 5 emanaldik izango dute, eta elebidun edo 3 eledunak direnak beste 11 izango dira. Euskarazko azpidatziak izango dituzten saioak berriz 37, eta euskarara bikoiztuta aurrentzako 5 saio egongo dira ordea. Hau da, hortara emanaldien 10% izango da euskaraz, eleanitza edo euskarara azpidatzia. Datuok horrela, kezkaturik ikusentzunezkoetan euskararen presentzia aldarrikatzeko elkarretaratzea deitu du pantaiak euskarazek zinemaldiaren inaugurazio ekitaldiaren une berean. Hori da, ostiralean, 7:30 zinemaldia Euskal Herrian ospatzen den ikusentzunezkoetako zita nagusia da. Bere inaugurazio ekitaldira Euskal Herriko eta Espainiar Estatuko kulturarloko arduradun nagusiak etortzen dira. Eta hau dela eta aprobetxatu dugu kontzentrazio bat deitzeko, pantaiak euskeraz gure eskubidea lelopean, orokorrean ez bakarrik zinemaldian, baizik eta zinemetan, telebistan eta plataformetan euskerak duen egoera kaskarraren aurrean protesta egiteko eta erakundeei egoera aldatzeko pausoak eskatzeko. Eguneko lerroburuak horrela, heldutik ez zaiogun eguneko argazkiari, geroz eta agerikoagoa da Euskal Herriak bizi duen lehorte egoera, nahikoa da inguruko soro, larre edo ibaiei begiratzearen neurriaz jabetzeko, eta Europako herrialde askotan egoera oso antzekoa izaten ari da azken hilabeteotan, hala lehortei begira Ubane Arreo lankideak azalduko dizkigu, jarraian azken egunotan argitaratu diren datuak. Lehortea gogorrak ari dira izaten esaterako Karrantza hornitzen duten. 2 urtegiak une kritikoan aurkitzen dira, alegia Zerroga eta Largaineda urtegiak 134an eta 113an daude une honetan. Urrenez eta hori ala, egunero gaurtik hasita 200.000 litro ur jasoko ditu Kantabriatik iritsitako kamioietan. Bestalde, Nafarroara begira esako urtegia ere une kritikoan aurkitzen da 116an dago. Beteta oraintxe bertan eta adierazi dute 50 hektometro kubiko ur baino gutxiago izan ez gero, eten egingo dutela eta 74 hektometro kubiko daude une honetan. Bertatik hornitzen du bardeak eta beraz, larrialdi arriskuan jarraitzen du une honetan. Maiatzatik honako prezipitazio eskaseko hilabeteek ondorio kezkagarriak utzi dituzte foru komunitatean.
Nafarroako urtegi garrantzitsuenak Aiotz, Eugi, Itoitz eta Esa, alegia ez dira beren edukieraren 30 biltzera iritsi. Laurak lurraldean bildutako ur edukiera osoaren 82 osatzen dute. Baina dudarik gabe Esako urtegia da gehien kezkatzen duenak. Izan ere momentu honetan presaren 16% besterik ez dago beteta. Hala eta guztiz ere lasaitasun mezua zabaldu nahi du berriz ere Euroko Konfederazio Hidrografikoak. Argitu du oraingoz ez dela arazorik izango ur hornidurarekin. Baina ohartarazi egin zuten ere euririk egin ezean eten egin beharko zutela Bardeako ureztatze sistema. Horretarako muga bat ezarri dute, presak gutxienez 50 hektometro kubiko ur behar ditu. Gauzak horrela gaur egun Esako urtegiak 74 hektometro ur besterik ez ditu. Bardeako ureztatze kanpaina eteteak Zangoza, Kaseda, Esa, Melida eta Kaparrosoko nekazarei eraginen lieke modu zuzenean. Aipatu legez uda lehorra izan da eta lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean, ere klimatikoaren eraginez gatzaren ekoizpenak gora egin du azken hilabeteetan eta Añanako gatz haranean inoiz baino lehenago bildu dute beharrezko kopuru guztia. Uda lehorra izan da eta lehorteak izugarrizko eragina izan du lehen sektorean. Alabaina, gatzaren ekoizpenak gora egin du. Añanako gatzaranak 5.500 larrain ditu, baina ez dira guztiak erabiltzen, hainbeste gatz ez delako behar. Bertan, gatzaranan 40-50 langile daude eta udaberritik udaren amaierar arte gatza jasotzen dute. Aurten inoiz baino lehenago bildu dute ekoiztu behar duten kopurua. Aurten aurreratu da pizkaute gatza, zeren eta eguzkia oso gogor etorri izan udan, eta, bueno, azkenean, uztailaren azken egunetan, iaia euki genuen eginda uzta, baina gero abuztuan eta iraila arte egiten dugu hori, hartzen dugu erak, egiten dugu mantentzeko zerak eta hori. Udaberrian hasten da gatza ekoizteko sasoia eta irailaren amaieran larrainak uztu behar dira. Gatza biltzea oso prozesu azkarra da. Putzuetan betetzen dugu eta putzuetatik gero botatzen dugu eratara trabuketeri esker, pizkau botatzen dugu eta betetzen dugu erak, larrainak. Gutxi gora bera 2-4 zentimetroko ura eta uzten dugu. Eta lehenengo azala, hemen ikusten dela, haizeari esker eta eguzkiari esker ateratzen dira eskatak, edo loreak, gatz loreak. Hor hartzen dugu gatz loreak eta gordetzen dugu. Horiek super espezialak dira. Larrainan geratzen da gatza eta hasten gea biltzen. Bale? Hola, pizkak. Ikusten dela, nola hartzen dugu. Orduan, piloa geratzen da hemen, eta gero, hemendik hartzen dugu txaron honekin, eta botatzen dugu biltegira gordetzeko, irailar arte. Añanako gatzaranak 2 milioiko finantzaketa jasoko du Next Generation funtzetatik, konexioak hobetu eta digitalizazioaren aurrera pausoak emateko. Digitalizazioa, adibidez, ekoetxe bat egiteko, gero gatzainana eta gezaltzainana egin behar dabe lotura eta arriskuak txikitzeko edo murrizteko. Bestaldetik eolikoak ere izpide izango ditugu, izan ere Gipuzkoan bi parke eoliko eraikitzeko asmoa adierazi dio Statkraft enpresa norvegiarrak, bertako gobernuarena den enpresa publikoak Eusko Jaurlaritzari. Bata Debagoienan bertan, Eskoriatza eta Aramaio artean, hori litzatekelarik handiena, eta bestea berriz Urolan, Azpeitia, Errezil eta Zestoa arteko lurretan. Gauzak horrela, Nagore Alkorta Azpeitiko alkateak prentsaurrekoa egin du proiektua zaritzeko eta bertan izan da Udane Arbeo lankidea.
Azpeitia Errezil eta Zestoa artean izango da parke eolikoetako bat eta bigarren parkea Eskoriatza eta Aramaio artean kokatzea aurre ikusten da. Atzo bertan izan genuen, Euskal Herrian bertan izan genuen norvegiar enpresa eta Jaurlaritzari aurkeztu zion proiektuaren plana. Horiek hala, bi parke hauen bidez 78.000 etxe bizitza hornitu ahalko dira. €150 milioi inbertsio eginda bi parke eoliko erekin nahi ditu Euskal Herrian Statkraft multinazional norvegiarrak eta ondo bidean 2027ko nahiko lituzke martxan. Ia 70.000 familia hornituko lituzke haize errotetatik ateratako energiak, argindarraren faktura merketuta. Baina horretarako enpresak dagoeneko aurreratu du tamainaz errota oso handiak izan beharko dutela. Itxarazen Aramaio eta Eskoriatza arteko parkean 53 megabat sortzeko haize errota jarriko lituzkete, eta Piaspen berriz Azpeitia eta Errezil artekoan 33 megabat sortzeko beste. Horrek zer esan nahi du? Bi parkeetan orotara 153 gigabat sortuko litzatekela urtero inguruko herrietako ia 70.000 familia hornitzeraino. Proiektuak dagoeneko Espainiako sare elektrikoan sarbide izateko beharrezko baimenak baditu, eta datozen egunotan hasiko ditu enpresak tramiteak. Eusko Jaurlaritzarena ez ezik Espainiako gobernuaren onespena ere jasotzeko. Baina bi parke hauek eta prozesuan diren gainontzeko proiektu eolikoek erreakzio ezberdinak jaso dituzte. Jaurlaritzak eskuak luzatu izkio proiektuari. Arantxa Tapiaren sailak adierazi du arauak eta legeak betetzen baditu proiektuak aurrera egin dezakeela. Eskoriatza eta Aramaioko udalek oraindik ez dute adierazpenik emana izan. Azpeitian aldiz xehetasun zain daudela adierazi du alkateak. Entzun dezagun. Enpresarekin lehen harremana izan dugu, jakitun gara. Udaletan proiektuaren inguruko eskaera ofizialki aurkezten dutenean, aktibatuko dugu dagokion administrazio prozedura eta herritarrei garrentasunez azalduko dizkigu datozkion pausoak edo urratsak. Bi parke eoliko horiek eraikiko balira Euskal Autonomia Erkidegoan 7 parke eoliko izango lirateke guztira martxan, baina beste horren beste egiteko prozesuan dira. Norvegiako enpresak egin nahi duen inbertsioari buruz galdetuta Arantxa Tapia ingurumeneko sailburuak nabarmendu du, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan ez dagoela baliabide naturalik halako enpresa publiko bat eratzeko. Erabaki batzuk hartuta daude, eta bain transizioan ari gara, eta mekanismo guztiak eta gure indar guztiak horretara jarri behar ditugu. Berriztagarriak aldan neurrian, hori ez da nahikoa izango, eta beste energia modu batzuk bilatu beharko ditugu, eta tartean, naiz eta ez dugun oraindikan nahikoa, noski hidrogeno sartu beharko dugu gasen tutuetan, eta biogasa ere badaukagu almena, ez ikaragarria baino badugu erabili dezagun. Beraz, ditugun mekanismo guztiak jarri behar ditugu. Argindar merkatuetan esku hartzeko neurriak zehazten doaz Europan iraiaren 30ean dute energia ministroen goi bilera egitekoa erabakiak hartzen hasteko eta horretarako negoziazioen oinarri izango da gaur eguerdian Europako batzordeak xehetasun gehiago aurkeztu duen proposamena. Hala ere Ursula von der Leyenek jada aurreratu ditu batzuk gaur Europako Parlamentuan egin duen hitzartzean. Besteak beste azaldu du herrialdeek 40.000 milioi euro bildu ahalko dituztela energia enpresen irabazi jarritako mugarekin. Bada energiaren prezioa mugatzeaz Espainiako Kongresuak tramitera onartu du bart bankuei eta energia konpainiei zerga berriak ezartzea. EAJak eta Euskal Herria Bilduk tramitazioa babestu dute, baina Euskal Autonomia Erkidegoan eta Nafarroan aplikatzeko akordio bat eskatu dute are gehiago. Bestela jeltzaleek bide legaletik zerga atzera botatzeko aukeraz ohartarazi dute Aitor Esteban. Hemen konzertazioa egin behar da. Azken baten hainbeste enpresa, energia arloan, elektrizidadean eta bar, Euskadin dagoz. Eta diruarek Euskaldunenak izan behar dira. Madrilek ezin dauz berarentzat eskatu. Orduan hori konkordatu egin beharko da. Eta oraindik ez dago holangorik legean. Badago borondate ona, gobernuak esaten dagoan lez, baina ondino ezer zehaztu barik, horretan jardungo dugu urrengo egunetan. Ordea Euskal Herria Bilduk deitoratu duenez, zergek sektore horietan diru oso gutxi biltzea bilatzen dute Mertxe Aizpurua. Printzipioz, ontzat ematen dugula tramitazioa, gaur parlamentuan egingo den tramitazio horrei, baietza emango diogu, baina badaude hainbat gauza aldatu behar direnak eta besteak beste kompetentzien kontua da.
gure esparruan geratu behar diren tramitazioak han Euskal Herrian kokatu behar dira, bai Nafarroan, bai elkarte autonomoan, Euskal elkarte autonomoan, eta hori da, urraketa kompetentziala ematen den bitartean, guk ezin dugu eman baiezkoa horrelako normatiba bateri, espero dugu tramitazioan hori aldatuko dela, eta esan bezala gaur, baiezkoa emango diogu, tramitazioa martxan jarri ahal izateko, baina honek ez du esan nahi, gauzak ez badira aldatzen gure baietza izango duenik. Lan gatazketara salto Bizkaiko metalgintzako negoziazio mailaren 11. bileran, patronalak 3,25% soldata igoera proposatu du ELA eta LAB sindikatuentzat, baina urria da hori. Bizkaiko metalgintzako lan hitzarmenaren negoziazio mailaren 11. bileran, ELA eta LAB sindikatuek salatu dutenez, FEBEN patronalak Bizkaiko metaleko langileak pobretzen aldeko apustua egiten jarraitzen du. Hala ere, patronalak bestelako proposamena mai gainean jarri du, 3,25% soldata igoera lekia. ELAk prentza bidez adierazitakoaren arabera, aurreko proposamenarekin alderatuta, 0,5% soldata igoera txikia da hori. Horrez gain, LABek ohartarazi duenez, proposamen horrek oraindik ez die sektoreko langilei erosteko ahalmena bermatzen. Ekaineko mobilizazioen ostean, patronalak erosmen ahalmena bermatzen ez duen planteamentua ipini du mahai gainean. Gainera, bere planteamentu atzerakoiak mantentzen ditu. FEBENek langileak mobilizatzera bultzatzen gaitu. Izan ere, sindikatuen ustez, patronalak negoziazioa blokeatzen ari da. Irailaren 26an berriro bilduko dira, baina sindikatuek aurreratu dutenez, FEBEN patronalak negoziazioa blokeatzen jarraituz gero, grebak eta mobilizazioak aurreikusten dituzte ELAk zein LABek. Irailerako utzi zuten auzia, baina ikasturte berriaren hasieran ere, kale 03 zikloko ezitzaien lan gatazkak trebatuta segitzen du iaztik, ez atzeraz aurrera, eta Nafarroako Gobernuko Hezkuntza Departamentua ez da gai izan langileak ASBeteko dituen konponbide bat bilatzeko. Iragan maiatzean greba mugagabeari lotu zitzaizkion ezitzaileak eta dozenaka eskola ixtea lortu zuten 60 egunez. Ekainean bertan bera utzi zuten lan uztea ikasturte amaierak behartuta, baina horrek ez du esan nahi giroa baretuenik edo gatazka konpontzeko bidean denik. Eider Garde, 03 zikloko ezitzaien plataformako kidea. Aurten, kurso hasieran, horrelako laguntza pedagogikoa eskaini zaigu COVID-arekin parekatzen dana, baina COVID-a kendu dute, ez? Orduan, greban hasi ginenean bezala gaude, ez baldintza berdinetan, eta batzuk okerrago, ez? Izan ere, haurreskola txikiek ez dutelako jasoko laguntzarik, ez? Bada hezkuntzaz, Eusko Jaurlaritzak publiko egin du hezkuntza legearen aurreproiektuaren lehen zirriborroa, hor hezkuntzak doakoa izan beharko duela agindu dute. Eta udal hezkuntza kontseiluak sortuko dituzte, ikasleak eskolatzeko irizpideen inguruan kontsulta egiteko apirilean jarri zizkioten Eusko Legebiltzarreko 4 alderdi nagusiek hezkuntza legea ontzeko oinarriak Eusko Jaurlaritzari eta gaur plazaratu dute hori, oinarri hartuta Eusko Jaurlaritzak ondu duen hezkuntza legaren aurreproiektuaren lehen zirriborroa, behin ekarpenak jasotan, Gobernu Kontseiluan onartuko dute aurreproiektua eta handik Eusko Legebiltzarrera bidaliko dute prozedurak aurrera jarrai dezan. Jokin Bildarratz hezkuntza sailburua. Ikaslearen irtera profila, derrigorrezko bigarren hezkuntza bukatu eta gero, baita ere ikusi beharrekoa, da ikastetxe bakoitzak legez egin beharrekoa, alegia hizkuntz proiektua. Ikastetxe bakoitzak eduki beharko du bere hizkuntz proiektua erantzun ahal izateko bere gizarteak duen errealitateari gero irtera profil hori bete ahal izateko. Eta gero dauden elementu horiek, alegia bai doakotasuna eta nik uste denbora eukiko deula hurrengo hilabeteetan hitzetxeko momentu honetan entzun egin behar dugu. Euskal Herriko Unibertsitateko hasiera ekitaldean egin ditu adierazpeno Bildarratzaek bertan, ELA eta LAB sindikatuek bakoitzak bere aldetik protesta egin dute adierazteko. Eusko Jaurlaritzak ez duela behar besteko inbertsioa egiten kalitatezko unibertsitatea bermatzeko Aiara Durreta.
Euskal Herriko Unibertsitateko kurtsoa hasierako ekitaldia hasi aurretik, ELA eta LAB sindikatuek bakoitzak beraldetik protesta egin dute Bizkaia aretoaren atarian. Elkarretaratzean Eusko Jaurlaritzak ez duela behar besteko inbertsioa egiten kalitatezko unibertsitatea bermatzeko salatu duelak. Euskal Jaurlaritzak finanziazioa ez du, finanziazio suficientia ematen, kalitatezko unibertsitate bat izateko, eta hori pairatzen du ditu. Ikasleak, pairatzen dute langileak, eta pairatzen du gizarte osua. Ez du lako, eman behar duten ondorioak ematen. Horrez gain, labeko hartarazi duenez, finantzak eta gabezi hori dela eta EHUk plantilla urria du, langileek soldata eskaza dute eta ganorazko ikerkuntza egiteko zailtasunak daude. Unibertsitate publikoak ez duela jasotzen elkarte autonomo honetako erakundetatik beharko luken finantziazio nahikoa. Hain zuzen ere, horrek eramaten gaitu gauden egoera honetara. Plantilla eskaza dugulako azatape mailan eta soldata eskazekin hiri eta bestelakoetan, eta bestetik inkluso proiektuak eta ikerkuntza ganoraz garatzeko zailtasunak sortzen dituela. Eta Ipar Euskal Herrira begira, Frantziako Hezkuntza Ministerioan bilkura egingo dute gaur arratsaldean Euskal Erakunde Publikoko ordezkariek eta Ipar Euskal Herriko parlamentariek euskarazko irakaskuntzaren garapena aipatzeko. Hezkuntza Ministroaren kabineteko zuzendari ordea eta hizkuntza gutxituetan berezitua den aholkularia izango dituzte parean, eta bi aipagai nagusi, murgiltze eredua eta azterketak euskaraz egiteko eskubidea. Horrela aritu zen atzo gurean bilkuran izango den Antxon Kurutxarri, Euskararen Erakunde Publikoko presidentea. Bihar lehenik behar dugu administrazio berriaren ezagutza egin. Egan nahi du, hor Blanquer ministroaren administrazioa joan da, parte batez bederen, eta hor dugu itxurak guzien arabera ikusiz udauntan Pap Ndiaye, hau da Hezkunde ministro berria ikusiz nolako eleetan bederen nolako idekitzea erakutsi duen. Hor badugu lehen entsaio bat, eta entsaio hortan baitugu bi gai nagusi, bata da azterketena eta bigarrena da murgiltzearena, murgiltze sistemarena. Ez da sehaskaren eredua, baina murgiltzea eskola publikoetan eta pribatu katolikoetan. Aldiz eguneko berriekin bukatzeko Nafarroara goaz. Buelta Nafarroa erdialde eta hegoalde zabalean, erromatarrek ager baskonum deitu zuten eremuan alegia, Euskari Auspo berria eman nahi dion mugimendua da agerraldia, eta orain topaketa batzuk antolatu dituzte Azkoinenen azaroaren 5. Azaroaren 5 denak Azkoienera. Azaroaren 5 Azkoienen elkartuko garela agerreko euskaldun eta euskaltzale guztiak. Hausnartzeko euskaren alde egin behar dugun norabideaz. Egitarago para egongo da, goizean egongo dira tailerrak, pixkate haizeak esan duen moduan, gogoeta estrategiko bat emateko, eta ikusteko zinten euskararen etorkizuna zonaldean, gutxienez guztion artean badostasun batzutara iristeko eta elkarrekin batera jotzeko. Goizean tailerrak egongo dira, gero herri bazkari bat, gero arratsaldean pilota partidua eta amaitzeko kontzertu. Egongo da itzulpengintza zerbitzu bat, egongo da ere aita eta mentzako ludoteka zerbitzua, beraien parte hartu alizateko, eta egun polita izan. Eta asteazkeneko kontuak horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, lerroetan aipatu legez, Arkaitz Antizar, Komisiones Obrera, sindikatuko kide izan dugu gaur gurean, eguerdiko magazinean gonbiatu nagusi gisa. Haren elkarrizketarekin utziko zaituztegu jarraian horren bestez besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.atarian ondizan eta bihar arte. Egunero legez, eguneko elkarrizketari ate erekiko diogu, eta horretarako gaurkoan gurekin daukagu Arkaitz Antizar, Komisiones Obreraseko kidea